Zapatua eta gu Eskoriatzara etorri gara, izen be Arizmendi ikastolak 27. urtez antolatu da Eskoriatzako Ferixia goiz guztiko plana eta kale nagusian ia 80 postu. Gu bertara etorri gara goizak eman dagoena jasotzera. Estalita Tallada berandu omen da astirik ez dugu akatsak Gorosarri dantza taldeko kidea eta musika eskolako irakaslia, ekitaldisa amaituta, zen moduz fan da? Ba oso gustora, ziren beti bezala urduritasun puntu hori ez baden badakandik behintzat sensazinua hona ez da izango, orduan, baina gustora amaitzu dugu, izordi baten danok, eta posik behintzat ikusten da jendea posik dagoela. Jende pila bat gerturatu da, Ferixa egunian, indozuen ekitaldi honetara, zuek baina kurso amaierako ekitaldi bezala erabiltzen duzu, ezta? Bai, aprobetxatzen dugu herrixen behalako giroa itzen dela, gure kurso amaierako ekitaldi xaitzeko, naiz eta gero San Pedrotan berriro dantzauko dugun, baina hau erabiltzen dugu talde bakoitzan erakustaldi moduan. Adin desberdinetako, dantzari mordoska datu zari bertan, ezta? Bai, lehenengo mailako neskatxuetatik, gu neskak bakarri ditugulako eta lander bakarri dalako gure mutikoa, nagusi zenera arte, hor ez dakago mugarik, nahi daben apuntago alda, dantza emanaldi akitzeko helburuakin edo helburu barik, behintzat dantzatara etortzia hastian ordu bete beraientzako ona da, hasi que gurekin ongi etorri izan dira. Herritxarra gainera erantzun dago eta plazan lepo bete da, ezta? Bai, eta txaluak ondo entzun dauzguk, fuerte, mikrofono biharrik barik, así que pozik bai, gustora. Eskerrik asko eta ontxe deskantzetara. Bai, deskantzua bihouta. Malko erdoildu bat Masaia gurutzatoz Iragana ospatu Eta Eskoitzako Ferixan, bertako herri inguruetako ipuinak ekarri ditzuzu zuek, ezta? Ba bai, liburua berez Gabonetarako, Gabon haurtsuen, Euskararen egunerako abendurako atereke ben, eta lehenengo edizioa bai eta erdixen saldu zan. Eta buruen gauken Ferixan egon bizala bai ala bai, eta orduan, ontsu indala hilabete, bigarren argitaraldixa atera dugu, eta bai, gogoz, eta, uste geben egon bikitzela eta hemen gaz. Aurretik kameraz kanpo komentatu duzkizu, ez? Zu bakarrik ez, baina zu betartian idatzi dozula liburuan aurkitzen dien testuak. Zelan izan zen sorkuntza prozesua eta ze jasotzen da liburuak berak? Bai, ni taldera ja batu nintzen apur bat ja martxan hauenien, baina taldien guztira egon gara 10 bat pertsona, 6 pertsona egon gara testuak lantzen eta gero 4 ilustratzaile. Eta idea zen, Eskoitzako eta Gatzako betiko ipuinak batzia. Kontuatzen ginen jendiak ezitxuela esautzen hemengo historiak, eta oso sakabanatuta zela. Orduan, injouen adataldien Eskoitzako historia hauek ja aurretik publikatuta azenak eta batuta azenak, batez ere Barandiaranek, Jose Miguel Barandiaran edo Letonak batutako historiak, Eskoitzako informantiak izan dienak euren ahotik folklorista hauek batutako historiak bildu, egokitu eta euskeratu, eta publikatu ditugu Euskalkixen eta batuan guztira 14 historia dira, 14 ipuin, kondairak, pasadizuak eta batez ere ipuin tradizionalak, eta horiek batuta, gero gainera horretaz gain mapa badau, eta mapa horretan kokatuta daz, historia bakoitzan non gertatu dudan, eta batu ditugu baita ere toponimiako toponimia batzuk, Iturrixak, Arobixak, Zubi izenak eta hola, eta horiek ere mapa horretan kokatuta daz. Tallada berandu omen da, astirik ez dugu akatsak konpontzeko, berriz ere azteko. Etxegarri mostraien erakustaldisa indozue, zu arrasatearra, eskualdekoa, gertutik etorria, zen moduztan da? Ondo, ardi asko ez ziren da, inditxu, poliki eta jazta, erakustaldisa bukatuta. Erakustaldisa, herritxar asko gerturatu die bertara ikustera, kuriosua da, ezta? Bai, jendea kuriositxe jako, ez da belako, jende asko sekula ikusi, eta, guzta bitxe jako jendea. Zurekin
horrekin batera beste ardi moztaile bat ibili da, ardixak moztu eta moztu 45 minutu han ibili zari ezen bat ardi moztu dituzuen. Hemen berrota zehose ardi eusen, da ditxu beste lagunen aparretik etorri lagunketan, da lankidea. Bero itzela izerri batzuk botata. Bai, bero, hemen eguzkitza berotutxo zan, bai. Zuentzako Ferixia berezixa da, eta olako erakustaldixak egotiak behin muten dutza bere xarma, ezta? Bai, sekula gomarik eta egun politxea, antolatu da. Ez dute zuen pentsamenduen iluntasuna. Pentsa gauz, postua jarri duzue gaur Eskoitzako Ferixan, ze ekarri duzue bertara? Zerbezia, etxien injako edo, artisau badan zerbezia, urte mordo daroi hau hemen etxeko zerbezia saltzen, da hori. Etor gara hiru produktua, hasta jarri duk kainerua bai, gure dauenak bertan freskaketako apurtxo bat, probetako eta horixe. Aukera ez, bertan edateko edo etxera eramateko botellatan. Hori da, bai, dauka hau 3ko, 6ko, 12ko eta 24ko kajak, eta bai, gure dauenerako, bakoitzak nahaztu da izera gure dauen modu. Ez dakit oitxuria dan Eskoitzako Ferixara postua jartera etortzia? Ez dakit zenbat urte die, baina 10 urte samurri izango die, egatozela. Jarraiketan dago erosten, orduen, gu posi bentzat. Politxe izaten da egoten da giroa, jende pila bat urteten da kalera eta hainbat postu eta mota desberdinetakoak ikusu alditzugu kalien, ezta? Bai, izaten da jaitxo bat Eskoitzan. Ferixatik aparte be, jaiegun bat, politxa, giro edarra egoten da, eta eguelditzak errespetatzen da benien, oso guztera egoten da, bai. Euskal Herrixan bada oitxuria jaixa zerbeziaz lotzeko, así que a ber, zenbat saltzen da zuen, eskerrik asko. Gure ordua ontsa hasiko da, a ber jendia hurbiltzen dan eta horixe, eskerrik asko zuei. Bueno, hementxe jota zua, talua jota jo, zemuz doia goiza? Oso ondo, bai, apur batekin, baina ondo, gustora gabitz, bai. Hementxe zauze zuezarielako, Arizmendi Ikastolako irakaslea, eta tokau jatuelako gaurkoan, taluak itxia. Hori da, turnua tokau zaio, esperientzia berri bat guztoa, ezta? Asparru akademikotik ikasten, hasi que ondo, guztoa. Hementxe, kriston lerrua sortu da taluak iteko, basabitze askarriten, gozuak egongo dian esperantzan edo? Bai, ni galdetu dotorre lagun batzui eta badirudi goxua da zela, eukido be irakasle hon bat, eta emutzen hon martxi hartu dugula eta ondo gabitzela. Badabit, igual, esperientzia geixen daukenak ikastolan, gaztei erakusten. Hori da, hemen sarra ikaso, sarra ez, esperientzia duna ikaso inbertzaio, hasi que hori, bide honetik guazela emateu. Ferixako egun hontan, gero ze plan? Egisa zan, ondion ez dut pentsau, etorri naz plan barik, lankide batek ezauzta geratu soziadian bazkaltzen, igual geratuko naz, ondion ez dakit. Ondo pasauta, segi kola hundixa dagoela. Hori, eskerrik asko! Eskerrik asko, bigote! Malko erdoildu bat Masaia gurutzatoz. Bueno, Ibone, Arizmendi Ikastolako irakaslea eta gaur apurtxo bat antolakuntza lanetan, Eskoitzako Ferixa honetan. Zer relata eta apurtxo bat ze helburukin antolatu duzue beste urte batez Ferixa? Bueno, antolatu dugu ikastolea, Bajo Sarana ikastolia, Arizmendi Ikastolako gune bat plazara aterateko, herrira aterateko, eta Eskoitzarrek eta inguruko danek, zeo zeuk ideixien zapatu eta nitxeko, guri eskerrak. Antolakuntza lanetan ikastolako kideak basabitze be, herrixak be parte hartzen dago eta ikusten dugu jende pila bat urten dela kalera, ez? Bertan indozuen eskaintza horretaz gozatzera. Bai, hemen voluntario pilo bat daukau, herritarrak parte hartu daube, udaletxea laguntza eukidau, txistularixak eukidau, trikitilarixak eukidau, Eskoitzako gorosarri dantzataldeak be parte hartuko dau, eta hemen lanien guraso eta irakasle pilo bat dabitz, eta horri be eskertzia, alde batetik. Ez dakit zer gitarra antolatu duzuen gaurko egun honetarako, eta ia nobedarerik badauen beste urte batzukin alderatuta. Urtero antzerako izeten da, txistularexa goixien, trikitelarexa, gorosarri dantzataldia, gorosarri plazan, eta urtero ekintza berez itxoren batek hartzen dugu goixien, eta urten Euskal Selekzioko ardimostaiak ekarri ditugu. Hasiera baten Eskoitzar bat euen, baina azkenin ezin izen dau berak etorri ardixa mosten, eta arrasateko bat, eta Nafar bat dauze ardixa mosten ordu batetan danek italixan. Eguraldixak lagundu dau, eta eskerrak, usten du, giro ederra dau kalietan, eskerrik asko eta ondo ibili. Ojo, mila esker, eta zui ondo paso eta disfruta gure jaiontana.